etorri Euskadiko osoko bilkurara. Lehenengo puntuari hasiera emango dugu, aurreko bilkurari dagokio aktaren zerrenborra onartzea, hala badagokio. Inork badu zerbait esateko aktaren inguruan? Eta bigarren puntura pasako. Bigarren puntua, alkatetza dekretuen kontrola. Badago zerbait aipatzeko hori, esateko hori? Onartzea, hala badagokio, hiri izaerako lursailen balio gehikuntzaren gaineko zergaren ordenantza aldaketa. Balio gehikuntza zehazteko urteko portzentajea. Antolakuntza batzordean 2025 uztailaren 14 egindako antolakuntza batzordean iristera ematzitzaien honi, aurtengo ordenantza fiskalak aprobatu genituenean edo jarritako koefizienteak dira hauek, eta foru aldundiak behin-betikoak bidali ditunean, lau koefizientea aldatu behar dago, azken gaiak. 17 urteko kasuan 0,2 ezarri genuen eta foru arauen arabera 0,1 behar du, 18 urtekoetan 0,17 ezarri genuen guk eta 0,16 behar du, 19 urtekoetan 0,23 ezarri genuen eta 0,22 behar du, eta 20 urte edo gehiagokoen kasuan guk 0,2 ezarri genuen eta 0,25 behar. Beraz, aldaketa horiek egin beharrean gaude, baina oso bilkuratik pasatu beharra daukagu eta bozkatu egin behar dugu. Beraz, izaerako lursailen balio gehikuntzaren gaineko zergaren ordenantzaren aldaketaren aldeko botuak. Hau bat ez, onartu dut. Laugarren puntua. Onartzea hala badagokio, izenpe berezko bitarteko gisa aitortzeko akordioa. Hau ere antolakuntza batzordetik pasa genuen, uztailaren 14an, eta bertan emandako iristena izan zen izenpe berezko bitarteko gisa aitortzeko akordioaren aldekoa ere. Hori hemen berretsi beharra dagoenez, ona dakartu, eta horren inguruko bozka egin du. Beraz, izenpe berezko bitarteko gisa aitortzeko akordioaren aldeko bozkak, hau bat ez. Bosgarren puntua, onartzea hala badagokio, deba gune tentsionatua izendatzeko prozedurari hasiera ematea. Lurraldetasun batzordean, uztailaren 16an egindako bileran, honegaldeko irizpena eman genuen, irakurri egin dut eremu tentsionatuaren inguruan momentu hartan irakurri genuen edo nola eta adostu genuen testua, eta gero zerbait esateko da dago, esan, eta boskatzea esaten. Etxebizitzaren Euskal Behatokiak 2025ko apirilean argitara emandako txostenaren arabera, Debako udalerriak tentsio gure izateko betebeharreko irizpidetako bat betetzen du. Lehenengo irizpidea. Alokairuaren prezioaren igoera azken 5 urteetan KPI-a baino 3 puntu baino handiago izatea. Hau horrela, Debako udalak honako adosten du, adineko onartu marimadu dure. Bat, Debako udalerria bizitegi merkatuko tentsio eremu izendatzeko prozedurari hasiera ematean, eta bi, Eusko Jaurlaritzako etxebizitza sailarekin harremanetan jarri, eta prozedurari hasiera emateko behar diren pausoak ematea. Datu objektiboetan oinarrituta eskaera arazo ikus memoria bat egitea, etxebizitzaren inguruko diagnostikoa egitea, 3 urtetarako ekintza plana diseinatzea eta onartzea etxebizitzaren arloan dauden gabeziei erantzuteko egutegi jakin batekin, etxebizitza sailak eska ditzakeen dokumentu gehigarri guztien eskaerari erantzuna ematea. Beraz, hau da, bertatik pasa genuen proposamena, honen aldeko irizpena eman genio, eta gaur hemen berretsi gara dakago. Badago zerbait komentario bat, beren inguruan? Ez. Beraz, bozkara pasako gara. Eremu tentsionatu izendapenaren prozedurari hasiera emateko aldeko bozkak. Seigarren puntua, onartzea, hala badagokio, Euskal ikasteko dirulaguntzen oinarrien aldaketa. Hau ere, herritartasun batzordetik pasa zen, 2025ko uztailaren 15ean, eta Euskal ikasteko dirulaguntzen oinarrien aldaketa batzuk edo proposatu ziren. Eskola arrunta egiten dutenei emango zaio dirulaguntzetan dago aldaketa hori. A1, A2, B1 eta B2 mailak egiten dituztenentzat, 100% dirulaguntza 900 mugarekin. C1 mailarako 100% dirulaguntza 500 mugarekin.
eta segi mailarako 175ko diru laguntza 400 euroko mugarekin. Ordainketa zuzenean ikasleari berari egingo zaio, eta ordainketa urtera amaieran egingo zaio eskatzaileari. Hori da, aldeko irizpide eman genuen, eta berretxe dago ordenua. Beraz, Euskal Ikasteko diru laguntzen oinarrien aldaketaren onarpenaren aldeko bozkak. Zazpigarren puntua, onartzea hala badagokio Euskal Ikasteko bekak emateko oinarri arautzaileen aldaketa. Hau ere, herritartasun batzordean pasa ninduen, uztailaren 15 egindako bileran, eta hau 60 orduko ikastarrei dagokien beka sistema edo izateke. Kasu honetan, udalak 100 ordainduko ditu ikastar horiek, eta ordainketa zuzenean eskatu den pertsonari egingo zaio. Beka ematea alkatetza dekretu baten bidez ebatzi ondoren, eskatzaileak ematekoaren 100%, 15 eguneko epean jasoko du. Orduan, Euskal Ikasteko bekak emateko oinarri arautzaileen onarpenaren aldeko bozkak. Zortzigarrena, onartzea hala badagokio margo lehiaketako oinarrien aldaketa. Margo lehiaketan oinarrian aldaketatxo batzuk aurreikusi dituen, eta horien inguruko aldaketa egin genuen uztailaren 15 egindako herritartasun batzordean, eta aldaketak oso txikiak eta xumeak dira, eta batetik da ezartzea Agirre Jauregiko erakusketa gela bertan izen ematea, lanak bertan entregatu eta bertan erakusketa egiteko leku, eta beste alde batetik Debako irudiak izan daitezela erakusketa lehiaketa horretara aurkeztu beharrekoak teknika librea erabilita. Hori ez zegoen lentik zehaztuta, eta zehaztapen hori sartzea da lekuarekin bat. Horiek dira oinarri bat. Beraz, margo lehiaketako oinarrien aldaketaren aldeko bozkak. Zortzigarrena. Onartzea hala badagokio EAJ-PNV-ek aurkeztutako Palestinari buruzko mozioa. Hemen testua irakurriko du, hasier horrenik irakurriko du EAJ-PNV-ren izenean, baina horren aurretik zehaztapentsu batzuk egin nahiko dituzte, nola egingo dugun prozedura danoi argi izan dezagun. Testu irakurriko dugu lehenengo hasierrek, ondoren alderdi politiko desberdinek izango dute hitza, mozioaren gainean sane garen dute desbertzareko garen dute esateko, eta bozketara pasa aurretik Deba Palestina taldeko kideek hitza eskatu duzue eta adierazi zaizue 5 minutuko hitz tarte izango duzuela bozketara ekin horretik. Eta beraz, alderdi politiko desberdinek esan beharrekoa esan ondoren, ez zuek izango duzue hitz tarte hori. Eta zuek bukatu ondoren, bozketara pasako da. Ados? Israelek Gazan egindako operazio militarrean, Hamasek 2022ko urriaren 7an egindako eraso izugarrien ondoren hasi zirenak, eraso horiek gerra kriminalak dira, eta erakundeak 1250 pertsona baino gehiago hil eta 250 baino gehiago baitu zituen. Operazio horietan Israelek ekintza ugari jarri ditu abian, palestinarrei kalte konponezina eragiteko. Urtebete baino gehiago da mundua Gazako zerrenda okupatuaren heriotza eta sutsipen maila pentsazionaren lortuko dela, Israelek Gazako palestinaren aurkako egindako eraso bortitzak dozenaka mila pertsonen ditu, familia osoak desageraraziz, bizitegi osoak suntsitu ditu, azpiegitura kritikoak suntsitu ditu, eta 1,9 milioi palestinar leku aldatu. Gazako zerrendako biztanleen 1,80 baino gehiago. Aurrekarietatik gabeko fundamendi unitarioari erabiliz. Are gehiago, areagotuz, nazio batuen erakundeen ohartarazi du 14.000 umek desnutrizio larria dutela azkarretan. Mundua begira dagoen bitartean, Israelek alde bakarretik hautsi du zuetena, eta eraso bidagabeak egiten jarraitzen du, zigorgabetasunez Palestinaren bizitzak etengabe datuz. Gazako fundamendi humanitarioak okerera egiten jarraitzen duen bitartean. Debako udalak, gizarteak duela urtebetetik ohikoa eskatzen duena eskatzen du. Hamasek 2023ko urriaren 7an egindako eraso bortitza gaitzetzea. Gazako biztanleari
zibil palestinaren aurkako egindako genozidioa irmo eta nabardurarik gabe gaitzestea. Berehalako sueten iraunkorra, indar militarrak lurralde okupatuetetik erretiratzea eta nazioarteko zuzenbide humanitarioa, nazioarteko ebazpenak eta giza eskubideak erabat errespetatzea eskatzea. Gertakarien, larritasunen aurrean, jarduteko eta Israelekin duen akordio komertzial eta politiko berri usteko eskatzen dio Europar Batasunak. Gazako zerrendan laguntza humanitarioa sartzeko bide seguruak eman ditzatela, lurralde horren kontrako legez kanpoko blokeoa kentzea eta Palestinako lurralde okupatuaren okupazioa amaitzea. 2008ko uztaileko nazioarteko justizia gortearen iritzia aholku maila praktikan jarriz, zeinek Israelek Gazak eta Zisjordaniak ekialdeko Jerusalem barne legez kanpotzat jotzen zituen. Europar Batasunak, bere eragina eta boterea giza eskubideen justiziaren eta kontuak ematearen alde erabiltzea. Zehazki, Ginebako hitzarmenak errespetatzen direla bermatzea. Hitzarmen horiek, gutxienez, eskatzen dute, estatu guztiek eten ditzatela gatazkan parte hartzen duten aldei egin zaizkien arma transferentziak, nazioarteko zuzenbide urratzeagatik kontuak ematea bermatzeko lankidetzan egitea eta nazioarteko erakundei eta mekanismoei laguntzea eskatzen dute. Nazioarteko zigor gorteak eta nazio batuen erakundeen ikerketa batzordeak Palestinako lurralde okupatuari buruz egindako ikerketakoa. Europar Batasunak Gazan presentzia militar iraunkorra ezartzeko, mugak aldatzeko eta palestinarrak Gaza eta Zisjordaniatik kanporatzeko edozein ahaleginen aurka agertzea. Eta nahitaezko lekualdaketa hori Ginebako laugarren hitzarmenaren urraketa larria dela eta gerrako krimena dela onartzea. Debako udaletik ekialde hurbileko Palestinako errefusientzako nazio batuen agentziaren premiazkoa eta beharrezkoa lana babestu dugu larrialdi humanitarioko arrazoietan oinarrituta. Debako herriak elkartasun aktiboa adieraztea Palestinako herriarekiko eta munduko gerren eta indarkeria militaristaren biktima guztientzako. Akordio honen berri ematea, gobernuko presidentziari, kanpo arrazotako ministerioari, Europako Parlamentuari eta Palestinako errefusientzako nazio batuen agentziari eta gizarte eta giza eskubideen aldeko erakundei. Hori ditzakete AJPN gaur aurkeztu mozioa, eta orain beste alderdi dituzu ditzak. Isidro, baduzu zarek zarek. Piztu mikrofonoan zarez. Gure taldeak Israel-Palestinar herriarekin gertatzen ari den genozidioa gaitzesten du. Populazio osoa lekuz aldatu eta Israel handiak sortzeko helburuarekin. Osoko bilkura honetan, Deba Palestinako aurkeztutako mozio bat onartu zen, talde politiko guztien babesarekin. Eta bertan udalak hainbat ekintza egiteko konpromiso hartu genuen. Orain beste mozio bat aurkezten du alderdi politiko batek. Eta azken hitzea erabaki dugu, gainerako alderdiekin adostu ez delako. Irakurketa politiko transversaltzea erabaki dugu, zer dugu nabarmena dela gertatzen ari dena, ez da bada askorik hemen osoko bilkura honetatik aldatzeko, uste oso elkarria dela azkeneko Deba Palestina ekimenak planteatutako mozioa, bat esatea dela, eta zentzu hortan eta akordioetara aileatze aldera gure eskaera da mozio puntuka bozkatu izatea. Erantzun behar bat, ezta? Edo, hori horreko uste antolakuntza batzordera eraman genuela mozio zuek jakinaren gainean egon zintesten zein puntutan mugitzen ginen eta zentzuk ziren irakorreko dituen mozioen egun direlakoak eta momentu hartan ere hori planteamendu hori egintzen dugu. Eta orduan esandako berretxukuduzko hemen. Mozioa bere osotasunean akarrigu eta bere osotasunean aurkeztuko dugu eta bere osotasunean bozkatzeko proposamena dugu.
zertan ados gauden nabarmentzea eta esan beste ikustea. Zertera nabarmen gara kasuotan gehiengo batek faltan notatzen dula hori partekatu izan. Baina unertzen dugu erabakia zuen alderdiaren erabakio, pena sartzen dugu hori, eta orduan ez badago beste aukerarik erantzuntzen beharko dugu. Vamos. Gero Palestinak daukaitza. Bai, mikrofonoak mesedez edo sopa dago. Eskerrik asko aukera eman duzuen. Itxoiniana. Listo, bai. Eskerrik asko, aukera emateatik ateratzeko. Bueno, guk irakurri dugu zuen mozioa, aurretik irakurkeztuko nula, eta baina zuenak egin bat guzatxo esan nire dugu. Ordan, deba Palestina irakurri du. Taldekideok EAJ-PNV aurkeztutako mozioaren inguruan, hainbat baieztapen eta eskaerarekin ez gaudela ados adierazten nahi dugu. Mozioan, 2003ko urriaren 7an, Hamasek egindako erasoa aipatzen da nahikoa arrazoi izango baliz bezala ondoren Israel-Palestinaren aurka gauzatzen ari den genozidioa justifikatzeko. Halaber, mozioaren eskaeraren artean lehenengo puntua Hamasen eraso bortitza gaitzestea eskatzen du. Egia bada, Hamasek bortizki eraso zuela Israel, eraso hori besterik gabe, testu ingururik gabe, gaitzestea ezin dugu onartu, ez delako bidezkoa, ez delako justoa. Izan ere, testu ingurua ulertu behar da, historia ezagutu behar da, Hamasek eta erresistentzia palestinarak egindakoa ez delako ezerrezetik sortu. Dakigunez, Israel estatu koloniala da. 1948an hasi zuen kolonizazio prozesua oraindik jarraitzen du. Israelgo estatuaren helburua, arrazoi estrategikoak, ekonomikoak eta abar direla medio, Amerikako estatu batuetako eta Europako babesarekin Palestina bere osotasunean okupatzea da. Alegin horretan, estatu zionista eta koloniala 2002 urtetik hona Gazan kupidari gabeko zapalketa burutu du. Gazako zerrenda munduko kartzelarik handiena bilakatuz. Arreziak, blokeoa, mugako postuak, apartheida, leku aldatzeak eta bar luze bat inposatuz. Testu inguru horretan ulertu behar da erresistentzia palestinara urriaren 7an egindakoa. Ulertu behar da herri bezala jasaten ari lanaren zapalkuntzaren ondorioa izan zela. Zapalkuntza horren aurrean defentsa izan zela. Zailagoa ordea, onartzea, hogeita hona Israelen erantzuna. Zarrazkia, garbiketa etnikoa, genozidioa. Gazako zerrenda odoluzten ari da. Horregatik gure eginbiak etiko eta morala genozidioaren arrazoia gogoratu eta berau kondenatzea da. Esandakoen ondoren, gure eskaera, mozioko lehenengo puntua kentzea da. Arestian esan dugu moduan urte luzeetako historia ez duelako kontuan hartzen. Hau lehenengo puntuari dagokionez. Bestalde, mozioaren hurrengo puntuekin ados bagaude ere, batzuei zertxogai gehituko genieke puntu batzuei. Hirugarrena, adibidez hirugarren puntuari, mozioak zuetenaz eta aipatzen dituen neurriez gain, ezinbestekotzat jotzen dugu Israelgo estatuaren eredu aldaketa. Estatu kolonialaren desagerpena eta kolonizazioaren etena eskatzea. Laugarren puntuari, akordio komertzial eta politikoak berrikusteaz gain Israelekin ditugun harremanak erabat etetea eskatzen dugu. 8. puntuan, ados gaude UNRWAko lan humanitarioa babestearekin. Horregatik eskatzen dugu udara larrialdietarako duen diru kopuru bat erakunde horretara bideratzea, UNRWAra. 9. puntuan, elkartasun aktiboarekin ere ados gaude, horretan gabiz, izan nahi urten. Hortaz, udaletxeko balkoian Palestina bandera ipintzea
eskatuko dizueke nahiko genuke. Eta marraren puntuan, akordioaren berri ematera gobernu eta hainbat erakunde ondo iruditzen zaigu. Baina, gehitu nahiko genuke Euskal Autonomia Erkidegoko lehendakaritzara ere bidali beharko litzatekeela. Eta hauxe da, dena. Eskerrik asko. Nik ditu batzuen eman diet erantzuna, eta bostera pasako gara. Ginen ere izan edo bezala, mozioa berozotasunean bozkatuko dugu, beraz ez dugu punturik kenduko. Ez gaude ados, egiten zuen irakurketarekin, guk ez dugu niondik inora justifikatzen Hamasek egiten duena, ez da kontrakoa da. Hamasek egiten duena, ez dugula justifikatzen esan edo Israelek egiten duena, ez dut oso agire ditzen dara komunikatu honetan zerak, baina Hamasek egiten duena ere, gaitxestea tokatzen zaigula uste dugu eta ala egiten dugu. Hirugarren gero esan duzu, hirugarren puntuan Israel, guk ez dugu puntuak aldatuko, baina bakarrik esatea hori bai, 8. puntuan aipatzen dela Palestinako errefuxiatuentzako Nazio Batuen Agentzia, zuen taldeak egin duela eskaera udal honetara diru kopuru bat, horretara bideratu dezagun, ezin izan dezuelako parte hartu udal honek emergentzitarako daukan diru laguntza horietara, eta eskaera egintzen dute diru horrela bideratzeko. Gure asmoa da, hurrengo gizarte zerbitzuetako batzordean, bertatik kudeatzen direlako emergentziaren inguruko diru laguntza guztiak, hor planteatzea elkarte honetarako diru partida bat bideratzea. Baina hori batzordetik egin bat dugu. Eta gero, egin duzuen hurrengo eskaera litzateke Palestinako bandera udaletxeko balkoian jartzea. Eta gu ere ados gaude. Eta proposatuko genuke gaur edoria, mozioa onartuko dela uste dugu, ikusten dugunez, mozioa onartu eta Palestinak bandera udaletxeko balkoian nire bukaera arte jartzea. Erantzun ez zirek erantzun ez da? Ez eskaera, esan. Lehenengo puntua da eta esan duzuna, zuek salatu duzue Israelen genozidioa. Baina guk nahi izan dugu esan ere, gaitzestea, ezin dugu gaitzestea besterik batek. Jakin behar dira beste gauza batzuk, eta kontestu horretan ezin dugula gaitzestik besterik batek, hori bakar izan esatea. Orduan, ez da harreman simetrikoa, biak dutena, eta argi dago Argi egiten da, postura. Ni beste behin pixkat elkarlana mezuakin ator, komentatu duen antolakuntza batzordea baita. Nire nabiziko baldera izan zen mozioa orkestuz zenutenean, ia eragileren batekin kontrastaziotu zenuten. Kasu hortan, haiek horrela ari dira, batut bezala azken urteetan. Gure ustez, herritarrekin, eragileekin elkarlana izaleke hemen orain egon den eztabaida hau lehenago ekitzeko, adosteko, pentsatu bilera bat dituen ezagutautarako, eginen duenean dago adostasunean eta esan horrelako egoerarik eman nun puntuk egitearena, ez? Hau da, dana izan da oso aurkeztu dezu horrela mogitxian irakurketa hau eta ulertzen dugunagatikan mozio bat helburua izaten da ahalik eta babes gehien jasotzea. Zentzu hortan ere gogoraraztea, adierazten dizu batzordean, lau urtetan behin ere ez egin ez esan, EAJ eskatzen bat dinazun mozio bat puntuka oskatzeeko ez ematea. Ustez, bideratu gara akordio eta eretzea, eta hori izan da bidera. Baina bintzat, ekarpen egin denen, guk ere begionez ikusten dugu Palestinako bandera debatu labetxeko balkoian jartzea, eta beste faktore, beste atal batzutan desados baduna gaude ere, hortan ados gaude eta egitze zaigu herriari begira eta datorren edozein herriari begira
beraz, posizio guztiak argi daude eta bozketara pasako gara. EAJ-PNV-ek aurkeztutako Palestinari buruzko mozioaren aldeko bozkak. Abstentzioa. Onartu gelditu da mozioa. Eta bandera, baldin badukazue, baztertuko genizuke lagatu bazen dute, balkoian epitzatzen. Azten duzi desakegu, bale, erosiko dugu bat. Ongia, ongia. Baina erostu baldin badugu, ez dugu jarri behar. Bale, azkeneko puntura pasako gara, eskari eta galdera. Badago eskaririk, galderarik? Bi galdera puntu bat buruz. Jaien harira, aurreko urtean ere komentatu dut, aurreko agintaldian, EAJaren eskariz pasatzen zen aurrekontua Uztaileko osoko bilkuratik. Ez zan beharrezkoa pasatzen. Pasatzen urtean esatzen duten. Ez dugu pasatzen, ez dalako beharrezkoa. Justifikatuta da, arrazioa da. Berdina gertatzen da txupinazoarekin. Txupinazoa lehen herritarrek erabakitze zuten, botatzen zuen, proposamen batzuk ite ziren, eta ondoren herritarrek oskatzen zuten, zein nahiago zuten, edo urte hartan gertatzen zen erratikal, FPI bat erratikal, edo gana talako erratikal. Eta ikusita jaiak herriaren espresio esanguratxu duen ari da, iruditzen zaigu ondo badoa herritarrek erabakitzea. Horre irizpide aldaketa bat egon da. Eta ikusten dugu, irizpide aldaketa hori de facto eman dagoa eta eman daitekela da. Izan daiteke horrela erabaki dugulako erantzuna. Nere galdera da dietan. Zein da arrazoia irizpide aldaketarako? Hau da, zergatik hobetsi dezue alkatetzak erabakitzea beste kontuaren da, eztabaidarako edo posturak azaltzeko eramaten dulako, eta batez ere txupinazoaren. Zergatik erabaki dezue? Aurrekontuaren agia da, programa presionatu den dut eta partidak daude ezagita, beraz, ez egin nintzen beharrezko banik, eta aldiak ez duzkatzen, beraz, aurrekontuetan idazkariarekin hau komentatu den dut, aurtekan ere bai, eta aurrekontuetan ezagitako partida horretara mugatzen baldin bagera, gero zureketa egin dugu, lehen ere bai, eta adibidez, norbaitek eskatzen baldin badu, udaletxetik kanpo ere, desglosaren bat, adibidez, zezenketen aurkako taldeak pasaren urteko kostuaren inguruko xehetasunak eskatu zitu, eta helarazi zitzaion xehetasun guztiz, uste dut, horian adibidez, eta hori edonoren eskura dago, gero ere zuriketarekin. Eta txupinazoarena, herritarrek erabakitzen zuten aurreko legealdian, baina horretik ere horrela zen erabakia, eta besterik gabe aurrekotean pentsatu genuen aitzurik nahiko arrazoi zeukala, 30. urteurrena betetzen zuela eta txupinazoa botatzeko, eta horten ere txupinazoa botatzen duen personak uste dugu nahikoa pixu badukala txupinazoa eskaintzeko eta hori da arrazoi bat. Nik batiz bat egin eko nuke, aurreko agintaldietan nola egitetzen, onartuko dut emekila. Esataritzen alkatetzak zuzenean erabakitzea. Baina, aurreko agintaldian udalbatza osatzen zuten beste bialdien, eta EAJak, irmoki defendatzen zuten, herritarrek erabakitzea horregatikan, interpelatzen detenean zuen alderdia da, irizpide aldaketa hori zerren baitan ematen den, hau da, alkatetzak gure honen bitartean, eskatzezan horrela izatea, alkatetza aldaketarekin, azaldu babedo, behintzat guri esan abitu, arrazoi honen gatik erabaki dugu alkatetzak erabakiko dut. Ze, hartutako erabakiekin ados egon daitezke, baina kontraesan ikusten dugu irizpide aldaketa hori ez dagoelako justifikatu. Ez. Bueno, datozen egoetan elkarikusko dugu arren, abuztuan zehar, abuztuan ez da osko bilkurarik egongo, hurrengoa irailaren 25 izango da, zenteko 7etan, eta hori, elkarikusko dugu arren, horrak izan, aliko izan. Irailera.